Datorrela horregoko bikotea. Eneko Arbeo Unanu Azpeitiatik eta Mireia Ibabe Garitano Bergaratik.
eskero. Naiz plazaz plaza eskeran, orain di jardun gehiagin, batzuk egin dituguta, aurrera ere naiz egin. Amezketa eta asko iti, gabrita beste deneri, orain dik eiteko gaude zer, beste hainbesteko meri. Etxetxo rubio, etxetxo. Ari gera jendaurrean, bizipenak nahazten, ametsak erdibidean, sekula ez dira uzten, aurrera segiko dugu, trikitilari izaten, gure Euskal Herriari, alaitasuna ematen. Eneko eta Mireia bikoteak, Bizkaiko Trikitixan 17,3 puntu lortu dabez.